baino lehen beira bizikletxeko potera bota dena. Ez, plateraketan txekoak ezin dira iglu berdian sartu. Iglu berdean ontziak bakarrik. Hau da, berazko potillak, poteak eta flaskoak. Bale, baina hutsik. Eta tapoi edo kortxori gabe sartu behar da. Ikusten, ez da batere kostatzen zure apurtza egitea, bai? Bai, ingurumena zeurea da, guazen txuri. Zeure apurtxoa egiten ari zara ingurumenaren alde? Informazio gehiago ingurumena.net eta 012 telefonoan.